Eraztun Morea. Gaur, Eraztun Morean ezagutuko dugun kirolaria Lis Hartel, Danimarkarra zen Hartel. 23 urte zituela, alaba zaurdun zela, poliomelitisaz gaixotu zen. Gaixotasunak gorputza paralizatu zion, eta medikuek esan zioten ezingo zuela berriro zaldi gainean ibili. Elbarri gelditu zen, gerritik behera. Hala ere, zaldi gainean lortu zuen zalditik jaistean falta zuen oreka. 1952ko Olimpiar Jokoetan hartu zuen parte. Gizonen aurka, lehiaketa berean. Hartelek zilarrezko domina lortu zuen. Eta Olimpiar Jokoetan zaldiketan domina lortzen zuen lehen emakumea bilakatu zen. Gizonen aurka eta desgaitasun fisiko handi bat edukita. Beste zilarrezko domina bat irabazi zuen 1956ko Olimpiar Jokoetan. Dominak baina gehiago, Hartelen lorpen handiena Europako lehen zaldiketa zentro terapeutikoa sortzea izan zen.